George? Zer? Hitz egin behar dugu. Esai zu zerri hoiei pikutara joateko! Zoazte pikutara. Ez duzu esan dudana entzun. Zoazte pikutara. Zer gertatzen da neska horrekin? Zer gertatzen da zurekin? Lehenengo lastana ditu diozu, eta gero, Wanda! Ez zaitez burugabea izan, bera zure alde aitortzekotan zen. Zuk esan dako egin du? Ez, horixe haizu, George, 10 minutu dauzkagu, eta errudun joko zaituzte. Baina aitortu eta bitxiak non dauden esaten badiezu zigorra, 8 urtekoa izango da, eta 5ekin libre. Eta Otto eta Wandarena, kontatzen badiet? Oh. Nastuta daude. Bai. Oh, ederto zoragarri behar bada 6 eta 4ekin irten? Non daude diamanteak? Non dago Barlet? Goian, jende apur bat baretzen, eta bitxia? Esan Barletik kenek non dauden badakiela. George, neuri esaten badidazu bizkorrago joango da. Ongi da, Barleti esango diot. Non dago ken? Neure txean.